Atzalde ondanoi eta ongietorri Astrapala podcasteko 6. saiora. Gaurkoa Elena Azkarragaurizar gazte arrasatear ilustratzailea dauko gurekin. Ongietorri, Elena. Eta saioakin hasteko aurkeztu pixka zure burua, Elena. Nina Elena Azkarragaurizar, arrasatearra, 28 urte dauzkat eta marrazkilaria naz. Oine, gure programan beti errepikatzen ditugun bi galdera, zuretako, zein da maite dozun soinu bat eta zein da gorroto dozun zarata bat? Bueno, hasiko naz gorroto dutenetik. Ez dut soportetan labana platerran kontra itzen dauen soinua. Eta gogoratziakin bakarrik ja sortzen duzte hotzikara bat, gorroto dut. Eta gainera, beste alde batetik maite dut joetia restaurantetara, eta uste dut dana, zarata klasiko bat, ez, bertakua. Egixe da, bai. Oso, ondo. Eta maite dut, ez dakit. Igual, janaria prestatziakin erlazionauta dauzen soinuak. Bai, edo, kafia irekiten hasten dania. Bai, ziona, bai. Bai, holako soinua. Ederto. Poliki galdera zure terrenora ekarritxa, mundu hontan zelan sartu ero zelan hasi zinen jakin gure geuke. Eraberian euki izan dozu babesik izan familia ero gertuko harremani dago kixonez, eta baita laguntza ekonomikoi dago kixonez. Bale, marrazki munduan ero ilustrazio munduan hasi nintzen karreran ninguela, ni banekitzen arte ederrak planteauko nitxula eskulturatik, eta graduau nintzen eskulturatik. Eskultura pila guztetan jat eta interesetan jat, baina eraberian hasi nintzen grafikan murgiltzen eta ezagutu nahuenean grabatu adibidez, hasi nintzen nian nire marrazkiak reproduziruten, hor sortu jaten bizio, ez dakit endogamikoa esan aldan ero zer, baina hori hasi nintzen nian ikusten nire marrazkiak reproduziruta, horrek fascinazio punto bat sortu oztan. Eta justo zaukogun urrengo galdera arte ederrekin lotuta, oker espagabitz hori, arte ederren ikasketakin dituzu, eta ze irakurketa itzen dozu graduenen planteamentuan inguruan ero? Esango zeuke hori estilo eta erreferente abanikoa egokisa dela ero ondo dagoela planteauta? Nik karrera pila bat disfrutau nagoen. Hori, nitxun oso lagun honak eta eukin nagoen kriston sortia irakaslien aldetik. Uste dut, hartu duten ikasketa holan onditzena karreratik izen dela, valentia moduko bat ez jakintasunaren aurria erantzuteko, ez? Ez dakit zer dauen, baina aingot zeo zer. Osea, artiak emondoz apurua postura hori. Eta orduen hori oso pozik nau karrerakin, esango neuke batzutan fakultadia dauela apur bat enkriptauta moduan, ikusten dituzu aukera guztiak eta tailerrak, baina askotan ez daukozu aksesibilidadia. Eta alde horretatik ez hain ondo. Baina bestela oso pozik, bai. Oso estilo pertsonala daukotzula esatera atrebiruten ero gainotzenkoengatik bere izten zaitxun bat bintzat. Ze harreman daukotzu estilo horrekin, Elena, eta zein izen da harreman horren garapena? Badozela baitxeko identifikazio horik estilo horrekiko? Eta eraberian, zelan lortzen da artista batek bere estiloan konfietia? Bueno, nik benetan ez dut konfietan. Osea, nik ikusten duen ere marrazkiak eta gainera zelan, lantzen duten hildo ezberdinak, adibidez, dakat bineta bat, eta adibidez binetarako hartu behar izan nauen erabaki ezberdinak, simplifikazio eta estilo aldera. Baina gero ikusten dutenean nire marrazki guztiak ero askotan zabaltzen dutenean karpeta bat, ero ikusten dutenean proiektu ezberdinak,
akonpleja hoitzen doz apur bat ikustiak, nire estiloan barruan eta egite horren bide horretan, badauzela estilo ezberdinak. Eta orduen pentsetan dut, aiama, naze nolako miscelania friki bat eta ez daukoten benetan nire estilua. Orduan, ez dakit. Baina, bueno, hori be da holan oso volatila. Hori, egun baten eurreko pixka gutxia. Bai, total. Segun zelan nauen, hori. Batzutan ez daukozu como punto intermedio bat, eta batzutan sentiruten zare, kasi aktitude rapero batekin, hamen naun ni, banabil gauzak egiten, eta beste batzutan esaten dozu, nora noia. Zenabile, bai. Artean munduan literaturan behintzet txapelketak izaten die hori lehenengo pausotxoak emuteko modu batero eta gainera konfiantza punto bat bai, ez? Hartu sari bat, ona sare, ez? Esango zeuke txapelketak errealidade edo mundu honei dago kixonez behintzet badiela bai izen bat lortzeko modu batero behintzet lehenengo pausotxoak emutekoa. Bai, klaro bai, ez? Eta gainera hor dauz eta sortzen daue giro moduko bat, ez? Eta zabaltzen daue atez berdinak, ezagutzera moten sare, baina nik uste dut importantia dela jakitia ez dela bide bakarra. Eta askotan, hor dau txapelketa hori, prestatzen zare txapelketa horretan zer aurkezteko, eta sortu dozula hor lan bat, eta espadotzuela emoten ez dala ezer gertatzen, askotan bestela frustrau itxen garelako, ez? Eta gaiztotu itxen dalako girua, eta azten zarelako pentsatzen eta segaitik emondotzi ez dakizen eietan eri ez, eta ezaguna di, eta sortu zeike, kasi, gaixotasun propio bat, giro horren barruan, eta hor dauz, nik uste parte hartu behar dela, eta gero beti, hori, lan hori benetakoa izen bada eta espada izen holan bakarrik txapelketa horri erantzuteko zehozer, lanian sinisten baduzu jarraitzia eta aprobetxetia. Izango zan niretako importantia. Ilustrazioa eta bere bilakaera erreparatuz, esango geuke baten gerota garrantzi eta aitorpen handixa lortzen da bilela. Orokorrian jendarte mailan ilustrazioa bebai, aurta gazte literaturakin lotu izen da, honakoa nahiko lotura superficiala ere izanik. Esango zeuke zentzortan aurrera pausorik emundala? Bai, nik esango nauen, ilustrazioan bilakaera aztertzen badozu, historian eukiz hauela, olako loraldi potente bat, ez dakit noiz, baina aspaldi, indala markada asko, dauzela liburu klasikoak, rusuak, eta daukienak irudi tratamentu, baina brutala, eta gero igual egon zala, gainbera bat, bai, ez dakit, lotu biot, eta ez dakitan nola, baina igual industrializazio garaian ero apur bat bilatzen zanean ikasle, langile, perfil hori bilatzean erolan literaridade moduko bat sortu zala, irudi eta kontenido aldetik, eta oin berriro ulertu alda dauela beste loraldi bat. Eta ez dakit erantzun dut. Bai. Garazi Arrula idazliakin argitaratu zinun bidean liburua oindala ez asko. Zelan sortu zen proiektua eta zein izan da esperientzia? Bai, argitaratu ginen 2018an, pasau die 2 urte, eta proiektua sortu zen Garazik aurretik idatzita zaukon testu batetik, eta gero elkarlanian eraldatu ginen. Sortu zen Bikoteka Tailerrian, Bikoteka Tailerra da, uste dut, Etxeparek, Galtzagorrik antolatzen dauen tailer moduko bat, elkartzen dituenak ilustratzaileak eta idazlie. Eta gu joan ginen apur bat, tipo zita ciegas. Bestela batzuk aurkezten dieia Bikoteka, idazle eta ilustratzaile. Baina gu joan ginen bakarrik. Garazi behaldetik eta nien eretik. Eta han ezagutu ginen, eta prozesua izan zen oso politxa, egitza dabe, hasieran kriston erbitzuak, niretako holan prozesu sortzailea izen zen kaos bat, nire desiretatik eta alnauen, nire posibilidadetatik eta badana, bihurtu zen, kriston bola ondisa, eta, kasi me come, baina
baina azkenian jaixo zen bidean, eta egitza dabe, dala liburu zaila. Dala liburu bat, aur literaturan kokatzen dana, baina behar dauena bebai helduan ikuspuntutik, eta baina, posik gauz hartu dauen harrerakin, bai. Ze ona. Eta pixkatari beretik tiraka, ezin daukatu ez, idazle eta ilustratzaileen artean badagoela lotura berezi bat, zenbateraino esango zeuke baloretan dela bi arte formen arteko kontaktu edo oreka hori? Ze puntutan dago hitz eta marrazkixen arteko lotura edo oreka hori? Nik uste dut, azkenien, tradizioa gaitik edo ez dakize gaitik, ondion idazlien lana badakitela ez dauela ondo balorauta eta dana, baina ondion daukola pisu gehiago, ez? Hitzak eta literaturak, inklinetan dala gehiago, seriotasuna jartzen dala gehiago hitzetan. Eta irudia, ondiokan ez dala inbeste baloretan, ero ez dala ikusten bere aberastasuna alde literario. Komplemento bat, moduan ez politxa itxeko, baina ez daukola. Jako emoten. Baina, gerota gehiago ikusten gabiz, hori inbertiru aldala, ero komplementa baldi esela benetan, eta jentia bada bilesten, ez? Eta azkenian ikusten dozunean irudi bat talkual erantzuten dauena itzorreiri eskotu asetzen. Hori, politxa dana dari, hitze kontete historia bat eta marrazkixak beste bat, eta hor dago. Eta askotan, oin liburutegi zeretan eta gero eta gehiago. Soiaz eta da beste gauza bat. Eta Arrasateko liburutegian dago kriston suertia. Bai. Kriston ekipua dau eta dagoen aukeraketa oso ona da. Oin ikuspegi global hau batera ingo salto, eta dakigunetik behintzet Hego Ameriketan ilustrazioa oso potente dago, behintzet hemen baino gehiago bai, eta zu bertan egondakua zare, Mexikon, uste dugu. Zela konparauko zeukean testu ingurua eta hemengoa, ze aportau dutzu han egon izenak eta zetan gaientzen da Hego Amerika arte estilo honi dagokizonez edo ze faktorek albidetu aldau presentzia hori? Nik esango nagoen, ni Mexiko irian egon naz behin baino gehiautan eta aldi batzutarako lan bizitzen, eta uste dutena da, klima aldetik eta iriak emoten dauen eferveszentzia ja dela, kontestu bat oso interesantia edozein lan artistiko burutzeko. Eta gero, komunitatea dela oso indartsua, jentiak daukola ohitura handia tailerretan eta elkartzeko, osea, lan giro baten elkartzeko, adibidez, ez dakite, geratzia poteo hain biharrian, geratzia espazio zabal baten, eratera bebai, berba itxera, baina marrastera, eta talde osua pasatzea marrasten. Ke guai. Potentia. Eta orduan, klaro, naturalki sortzen den zehozer. Justo gominiten Erasmusean Argentina da penatxoa da gioten. Eta ez oiez. Koronavirusan asunto dela eta pixkator geratu da zentzelik. Baina, aurrerako itxiko hori Eta pixkat gurera bueltauta, inguruan artea loturiko gerota proiektu edo iniziatiba gehiago da zela esan geike, Arrasaten bertan artista asko zauze adibidez. Daukotzu zuen arteko babesarerik, ero kontrara, horrenbesteko eskaintza kompetentzia punturik emuten zuen arteko harreman edo loturiai? Nik uste dut Arrasaten badauela estena bat, ez? Azkenian argitara edo urten dauela artean moduko proiektuekin, eta gauzela gure artean kontaktuan. Bai. Eta sortu diezela erlazio batzuk kasi artetik.
Ze, artean esplikau igual pixkatze dan eta ze... Eski hor dago bai, como... rollo bat, ez dakigula zerreina aurten adibidez arteanekin, eta orduan, emoten dozta apur bat olan palo, soltetia, como gero ez dakitelako... Bueno, se izen da oin arte. Bai, artean izen da Arrasateko emakume sortu zan ekinetik, Leire Estebetek bultzatutako ero sortutako proiektua izen zan, eta batzen ditu Arrasateko emakume sortzaile artista plastikoak. Eta hori, izena bienal bat, hasi zana, ez dakit, 2014an igual, 2014, 2016, 2018, uste dut hori izena da. Ez nioten erakusketak eta lan, Bai. Eta Euskal Herri mailan badago elkargunero ingurune bereziki potenterik ilustrazioa idago gizonez? Ni nau pospozik aurten sartu nazelako Euskal Irudigileak asoziazioan, elkartian, eta dalako, ez dakit zelan esan, ze forma daukon edo, baina sentirutenaz oso babestuta, ez? Elkartian izena emutiak, emuten dutu aukera, webgunean zure lana erakusteko, informazio pila bat jasoteko, eta hori, uste dut izen dela erabaki bat oso ona. Batez be, elkartian mobiluten dagoen jentia dalako superaktibua, komprometidua, eta batez be entusiasta. Eta orduan, oso pozik nahu erabaki honekin. Bueno, eta Arrasaten badaukotze bai kolektibo bat, POK deitzen dana, ze da zehazki, eta, gudak egunez muralgintzan eta ibili izen zari, baina zer da, zetan zabitze? Bale, POK da arteanetik sortutako elkarte bat, eta egitasmo bat da, ondiokan forma hartzen da bien zerbait, sortzen dugu Lexurik, Joanak, Sarak eta Mai Urizarrek, eta gure artean disiplina ezberdinak lantzen ditugu. Zango zeuke Arrasate konsumiru edo baloretan dagoela artia? Olan bada ze formatan emuten da konsumo hori? Igarri zen dozu alde edo ezberdintasunik adin edo genero aspektoi dago gizanez adibidez? Arrasaten, batez be Gabonetan, goiez urte batzuk urteten ja, Joana, Sara, Lexuk bai, eta nik, eta badakit, Gabonetako kontestua ezin dozula zabaldu gero, urte osora, baina esango nuke baietz, eta gero eta gehiago jentiak baloretan dauela artia, eta aprobetxetan dauela momentu hori, bai, erosteko, ero pari bereziak egiteko, baina gurekin egoteko momentu bat, hitz egiteko, esateko urtian ziar zer guztau jakon, ero nun jarraitu zaitxun, zeo zertan, eta orduan, badabil izeten zita bat urtero. Hartu emu moroko batero, sortzen dela, igual gara horreitan. Eta gero galdetzen doztazue... Hori adina eta jarrera, aberri gertu zuen diferentziarik edo. Esango nagoen, emakumeak diesela gure klientiak ero feedbacka emoten, gehiengo. Aurretik beha aipatu dugu nahiko estilo berezi baten barruan mobilituen zarela, naiz eta gero aldatu egun arabera, baina bere izgarritasun horren ondorixo zero sentiru izan dozu sekula kolektibo jakin baten gana erreza bailegetan zarela ero, jente jakin batek zure estiloa hobeto edo erreza ulertzen dauela, komila artean. Bai, azkenian... Holan esango nauen, nire publikoa dela gaztia, baina, gaztetasun horretan be adintarte zabal batekua, dela emakumezkoa, eta apur bat, ez dakit igual da, apur bat repelente holan esatia, baina apur bat, como ezitakoa be, ambiente horretan, edo holan, komikiak edo... albun ilustratuak konsumiruten dagoen jentia, jente irakurlia. Eskotan igerten da ze ikasi dozun eta... Bai. Osa, ze jaso dozun bintzete txien. Bai. Eta, hildo beretik askotan entzuten da, ez? Nik ez dut artia ulertzen, edo artia ez da niretako, edo olako gauzak ze ikuspuntu dago ze esango tezun olako... Nik uste dut azkenean,
artiarekiko badauela edukazio falta bat, ez? Eta ulertzen dugula mundua, eta bueno, bizitza, era zientifiko baten, eta hori pena badala. Eta ez eskuela horretan ezten, azkenean ikasten dugula ondo, gure dozkue erakutzi problema matematikoak ebasten, eta bizitzak ez dago horrei erantzuten bakarrik, eta nik uste dut hezkuntza artistikoa badauela kriston lana itxeko, azkenean jendia naiz eta gero artista ez izen, bizitza planteauko dutun erronkak askotan incertidumbre horrekin jolastu beharko dozu, beti ez da izango matematika. Eta orduan, uste dut, kalitatezko hezkuntza artistiko jasotzia izango zela oso importantia. Eta hori ez dela bakarrik manualidade batzuk, eskulan batzuk eitxia, edo kreatibidadia holan era utz bate lantzia. Hori, ez que esaten euske, bai, sormena da superimportantia, hartu informazio hori eta ja. Osea, da como, eta eskulanak bai, nik askotan egun impresioa zela super matematiko. Osea, emun papelat moztu biezu, erditik, inbiotzazu triangelutxo bat, eta jazta. Osea, da como super karratua da. Bai, eta gainera, produktibidade rollo hori, multiplikau gero ditzen da bienak, egin ez dakizen bolita, berdin, eta pegau era perfecto baten, eta egin holan, eta... Gaukotzu ordu bete, itxeko karratu hau, eta ja, eta como... Claro, eta hori gero da, super castrante, osea... Bai. Eta gero normala da, jentiak ez aprezietia, eta ez gure izetia, olako... Zerritxie, eta gainera, retxazo moduko sentitzia, ulertzen dozu. Bai, gabezi igual dara zehose pixkat sistematikoa o globalagoa, ez? Bai, tenbote jako gainera elite kutsuan bat, ez be igual, literatura ies hainbeste, zenbuten badauko mundudanak aldau irakurri, baina mundudan ezin da fan museo batera ikustera kuadruak, porque ez dozu ulertu behar. Eta gainera zilegi da hori esatia, ez? Osea, ondo dago ikusitxa o ulertu alda pertsona batek esentitzia afinidade hori. Ez dakit, bigarren plano bat emuruan egongo galit. Bai, eta horrekin ez nahi ukatzia artia eskotan frivolua dala, erolitista dala, bada, ez? Eta badaka alde hori, baina nik uste dut hori ez gauzela horretan entrenauta, osea, ez dugu, ez jakintasuna ez dugu soportetan. Eta orduen norbaitei esaten badotzazu ez dauela ulertuko eta ez ulertze horretan aldauela disfrutau, ero alditxula bere erantzun propioak emun, normalian ez da hori onartuko. Pixkatonekin lotute horrengo galdera. Ilustrazio horok mezu bat erarazi jarra dauko, ero izanek estetika hutsa? Uste dut tarteko zeo zerbe lortu aldala. Testuan eta irudian artian dauen lotura hori, gero exigirutia bebai irudiai bakarrik, osea, mezu baten kontainer izen behar dala, nik ez notan hori exigituko. Eta gero estetika inguruan koginun luze hitzegin, baina, ez dakit, esango nagoen, ez jakintasun, aurreko galderai erantzun duten moduan, irudiak bere horretan badaukiela bere lenguaje propioa, eta ez dakit, ez nintzen jauziko baulako dikotomiatan, ez? Estetika edo mesua, bata ero bestia, ero nundik gehiago, osea, irudi hon bat izeteko, eukin aldauela, ez dakit, matiz ezberdinak eta danak interesantiak. Artista eta ilustratzaile moduan hori, aipatu dugu estetika, itxura, baina irudixan garrantzi hori, esango zeke zure fizikora bebai erueten dozula, autu hori? Hombre, bai, hau berueten dut, gora beratxu lehen erantzun duten modura, baina bai, nik uste dut importantia dela, eta inkluso etxeko dekorazioa eta dana, ez? Azkenean bihurtzen zare, maniatiko moduko bat, eta behar dutzuna, itzen dozun hori, zure bizitzara beruetia. Bai. Eta ilustrazioa oso mundu femeninua da edo gure impresioa da bakarrik. Askotan, emuten dago, mundu hortan sartuta den mundu dana diela emakumeako bintzet, ez dakit, hori da kanpotik impresioa. Bai, loraldi, lehen esan dugun loraldi honetan, gauz ez, gehiengo bat emakumea garen.
baina, ez dakit, esango nagoen dela, bai, mundu intimista bat, esan alda, eta igual badala, ezaugarri bat. Mundu kritiko bat, intimista, Piskat aurrera itxeko, zein izango zeukidala zure eskari eta eskaintzan arteko harremana? Hau da, nun arkitzen da balantza horren oreka? Euki behar izan dozu molde jakin batzutara egokitzeko beharrik ero? Eskari horren arira? Bai, azkenean beti norbaitek enkargo bat itzen dutzunean, badauko bere ideia, ez? Azkenean hurbiltzen da zure gana, baina ikusten dutazu apur bat, ez? Nundi datorren, edo zer gure dauen. Eta hori behi zen alda batutana komplejantia, zuk igual ikusten dozu eskatzen dutzuela gure daugielako zer, samurtxua, potxolua, politxa, emakumean itxura ero hartzen dutien zer, potxola baten bila da izela, ez? Eta zu igual, ez tozu zure obra ikusten, ez tozu zure obra ikusten potxola moduan, eta orduan batzutan egizia da horrek sortzen dauela, rollo tirante bat, nire prozesuan, saiatzen da zela hortik urteten, baina bai. Eta sekula adibidez dozu komisio peian lan, hau da, hori eskaera jakin bati erantzuteko, eta imaginatu prozesua oso desberdina izango dela, zugandik sortutako o beste baten eskarixan arabera sortzia edo. Prozesu hori adibidez zelan bizizetan dozu? Betu, guztetan enkargua danean izetia enkargu zabal bat edo proiektu batei erantzuten dutzen. Adibidez, ez naz bape ona erretratuak eitzen, ero lako enkargo itxiak egiten, ez? Igual norbaitek ikusten dau, nabiela merkatu baten saltzen akuarela batzuk eta akuarela horretan die pertsonak, ez? Eta aurpegiak bakarrik, eta esaten da, honek dauko ez dakizeinen antza, eta ingozostasun mutiko bat, txapel batekin, eta igual, onartu izan dutenian olako enkarguak, gero ez ditut bape gustora edo sortu duten irudiak ez tozta bape asetu, eta orduen, horretan esango namen ez nagoela batutan, ero urten aldie. Elena Azkarra gaur izar moruan, artista izatetik bizi aldala esango zeuke. Egun esaterako zertatik bizi zarezu. Eta pixkat, etorkizunera begira jarritxa, badaukotzu helburu ero helmuga konkreturen bat. Esango nagoen galdera hau dela, tipikitximo, ez? Baina dela, kasi zigor, bai, ez? Azkenean, 28 urte daukot, eta nire inguruko jentia, baia erizaina dana, baia aspalditik daka bere diru sarrera eta bere bizitza holan planteauta irakasle dana, eta klaro, nik ez, ni nabil lan motzak eitzen, batutan dakat enkargo asko eta ikastaro bat, eta taraten dut soldata oso bat, edo ez, baina klaro, galderak bere horretan da, zigortxo bat, ez? Eta askotan, alabraba botatzen dana, eta ez dakit. Batzutan ere ingurukoak bezaten dozti hau esaterakoan enaz oso ulertua sentitzen, esaten dozti, Elena, ez izen bordia, bada galdera normal bat, eta baina bere normaltasun horretan, badakizu, ez? Ez dauela lanpostu bat niretako balorauko dauena nire eguneroko lana eta hortik atarako dutena komisio batzuk. Ez da existitzen eta ez dut esaten ez dela horretaz hitz egin behar, eta kontestu honetan, Astrapala podcastan barruan, ulertzen du galdera eta errespetetan dut, baina da galdera delikau bat. Bai, apura gogora aztotu, ez? Esa sisteman barruan, etzare oso normala, así que... Claro, bai, eta kasi batzutan emoten dutu gogua, erantzuteko modu igualian, ez? Eta esateko, eta zuri tekunde, ondo bizizare, horretaz bizizare, zertaz, eh? Hori, beti galdetzen gainera, artean bai, baina zuk irakasle bati, te da pa vivir, ondo? Claro, eta hori, eta ez tozu nahi besta repelentia izen eta esan zertaz bizinazen, ez? Baina, karo, pues... interneten ikusi dugu, ez? Pues no vivo de esto, pero me da la vida, ez? Eta eske hola da. Eske azkenien da, inertzia bat zu daukosuna, zure apostua dana, sinisten dozu zure lan horretan, eta gurozu aurrera egin, eta, pues, agian soldapatapeian dauen pertsona horrek ez da hori egin. Bai. Horrei pixka lotuta, baina artisten lanak askotan ez da jasoten merezi dauen aitortza, eta horrek eta hobeto ezin esan ez, lanak por amor al arte itxera eruen aldau.
eskatu dut sekula lanik, ba hori, musu truk edo baldintza txarren truke, eta, ez dakit, adibide txorra bat okorrero jakon galerak itzen, eta jente asko hartzen dau lizentziak, ba, adibidez, edo zein artistan lana hartu, eta tatuetako, eta holako gauzak badokotzu, hori anekdotarik, ero holakorik. Bai, borde izaten jarraituz, uste dut, azkenien dala mundu bat, egon bitzarena, beti eskopeta kargauta, ez? Eta, gure artean konpartidu izan ditugu olako esperientziak, eta bai, azkenien askotan errepikatzen diezen formulak edo jetismo honetan izaten die bizibilidadia emungo dotzula, eurekin kolaboratziak, kolaborazioa, bizibilidadia, aukera, olako hitzak, eta hori, minkorrak diesera. Eta horrek izan nahi esan, beti militantzia ez dakitzetan esan, einaldotela, horrelako lanak, eta asko gustora itzen ditu dela, baina, klaro, pentsau behar da bai, eskatzen dauen horrek, pentsau beharko zauen, olako proposamen desiente jasotzen ditugula, eta, hori, apur bat, sensibilidadia landu biko zabiren. Bai. Jo, ja pixka bukatzeko, guztetan jaku gerturatzen dien gonbidatuei, gomendiotxo batera eskatzia, danetik urten da urten dira, beste isakurten die, esaldi isakurten die, esperientziak. Izan leike arte eta ilustrazioa lotuta, ero bestela edo zer gauzan inguruan. Bakotzu gomendiorik gure entzulien dako. Bueno, nik esango notien entzuteko YouTubeen dauen abesti bilduma bat, dala Juan Guautersena, Guauters, V-bikoitza A-Uters, eta ni jartzen dut alaia dalako, eta guztetan jatazko, ez da disko bat, da hori abesti bilduma bat, eta hori gomendatuko nahi. Ke guai. Etxeko danak. Eskerrik asko, hori, hause izan da dana, eta eskerrik asko etortiarren, eta eskerrik asko zuei bebai, entzuliei. Eta horrengora arte. Eskerrik asko, gerarte.